Baita Twitchera behintzat gure jardunaren unetxo bat ikusiko dute. Ederki, oso ondo. Bueno, gaur Bai. giro politia duzu horratzean, guzkia ere somatzen da. Luistxo. Eibar da Euskal Herriko lekurik politenetakoa. Kenduta Bai, zuloan dagoen zuloa, Vale. ingurua, aran bat da. Zulorik ederrena da. Zuaitzez betea, baserriak. Honik Bai. Gorostabaile izeneko toki bada, hemen atzean daukaguna. Gure Aha. bulogoa dagoen tokia. Vale. Bueno. Eta... Gozagarria da, ezta? Ez esan, berriro, inoiz Eibar zatarra danik, Ez. Nik ez dut hori sekula esan, Bestela moztuko dugu Vale. kolaborazio hau. Okurritza bali mazait ere, pentsatze hutsak agian arriskua batean jarriko nahu, ezta? Beraz, naiz da usartuko ere. Tarte miragarri hau kenduko genuke seguratik, eta bueno. Aizu, tarte miragarri ez dakit, baina ezinbestekoa izan daiteke. Bueno, 40 segundu, bagoaz, Venga, bagoaz. Kooperatibakoek Iria Zabaldar guztioi eta bertaratuko zerate Gure arlojuan 10:40, eta hausi izaten da ostegunetan gure sustatuko lagunekin hitzordua egiteko garaia, ordua da, eta hementxe gaude, txintxo, gaurkoan arazo teknikorik eta bestelakorik gabe. Egunon, Luisxo? Bai, hementxe gaude, kasu honetan bulegotik, eta Twitcheko sustaturen kanaletik ere baitarte hau. Bai, ala da, bueno, Twitchen horle erabiltzaileei agur bat bialiko diogu, ez? Eta teknikariari ere eskerre... Bitxor poza izeneko lankide badaukat hor aldamenean, eta bai, berari eskerre egiten duzen. Nien hitzake moldatuko. Aldi berean kable hau, ostakra botoi hau, eta bueno, laguntzaile bat behar dut, adin bat daukat, eta ja. Bueno, ez da adin kontua da, agian ez gaudela hain ohituak, ez da, Luisxo? Jarriko da ikusten genuke, Zu ikusten zaitut mandoetan hor, esatari eta teknikari. Eta, bueno, igual ere ikasiko nuke, baina alferra nago, eta, bueno. Alferra zaude? Bueno. Bueno, eskerrak oso alfer ez zaudela, ze astean behin hemen gurekin zaude, eta hori beti betetzen dugun hitzordua da, Sustatu betetzen dugu artikuluekin, saiatzen gara, eta gero horietako batzu, komentagai ere, lan estra ere ez du eskatzen, idatzita daude artikuluak, eta pixkate hau errepasatzea izaten da. Aurretik egindako lan hori da errepasatzen duguna. Bai, eta entzulei esplikatuz, kontutxo batzuk. Bueno, azken aste honetan, sustatun, aurkitu ditugun albiste horietako batzuk aukeratu ditugu, batzuk ere zer esan eman dutelako. Ez dakit nondik hasiko ote garen, Luisxo? Zeuk esan. Bueno, az gaitezen, betion telelaguntza euskararen zerbitzuak sortu duen, ez dakit, aserrea edo, bueno, antza, euskaraz eskatuz gero zerbitzu hori, herrieta egiten dizute. Bai, hori da. Hori erabiltzaile batek salatu du, ez? Hala da, Eusko Jaurlaritzak, pertsona nagusiei, monitorizatzeko tresna bat edo jartzen die, lepoko bat, edo botoi bat dago etxean, edo uste dut gailu, edo metodo desberdina daudela, norbait, larri ikusten bada, eta bakarri baldin badago etxean, edo, sakatu eta laguntza eskatzeko. Bueno, erabiltzaile batek, bere, esango dut, ama edo amonaren kasua da, kontatzen duena. Ama, bere amaren kasua. Bere amarekin, holako momentu baten, kasu horretan bakarrik ere zegoen ama, berak zegoena, baina eta orduan berak sakatu eta instrukzioak eta hola behar zituen, ez da, eta lehenengo gauza, esan zuena, bueno, euskeraz bai, ez? Igor Rodriozola izeneko erabiltzaileak euskaraz bai, eta hartu eta kolgatu intzioten. Moztu, eta berriro deitu, eta alako baten erantzun behar, pertsona berak erantzun zion. Euskaraz zer nahi duen. Arreta,
edo utzi behar duen pertsona hori euskaraz egiteagatik arretarik gabe. Bueno, pertsona bat larri dagoena erantzun bat euskaraz eskatzeagatik akusatzea, hola, bueno, en fin, da lotxagarria, kasua kontatu zuen Twitterren, eta sustatu bildu egin genuen bere kontakizun hori, eta betion delako gauza hori ere Twitterren dago, eta erantzun ere ez dute egin. Alegia, kasu honen aurrean, beti honek ez du inolako erantzunik eman, edo gertatutakoaren... Twitterren ez behintzat. Gomendatu diote delako erabiltzaile honi, bueno, Euskararen batetik dago Euskararen telefonoa zeukan zerbitzu bat Euskararen behatokian salatzeko, eta baita ere jaurlaritzan bertan, eta ikusiko dugu zer dan, baina, bueno, detalle bat gehiago, telematikoki eta teknologien bidez ustez herritarrak hartatzeko bideak irekitzen dituzte, baina gero zerbitzu telematiko hauetan herritarrak bi hizkuntza erabili behar izateako aukera, eta euskaldunok Euskal Herrian euskaraz eskatzeko erabiltzeko aukera, eta holako jentea egotea, pues, tamalgarria da. Eta segurenik izango da azpi kontrata bat, edo auskalo, ezta? Euskalo zein dagoen hor pertsona hor, ez da izango ere jaurlaritza langile bat, baizik eta jaurlaritzako zerbitzu batek kontratatu duen enpresa bat, eta enpresaren jarri duen, bueno, horrelakoek... Tristea eta zatarra. Bai, tristea eta zatarra. Horrelakoek ere, agerian usten dute pixkat ere, nola zeinen gaizki kudeatzen diren horrelako zerbitzuak. Ze azken finean ere, bueno, euskaldunok, euskaraz ere hartatzeko aukera ere badugu. Bai, eta pertsona nagusi batek akaso momentu jakin batean kasu honetan semea zan, baina linearen beste aldean pertsona nagusiak berak ere azalpen batzuk eman ditzake, eta akaso zeltasun gehiago dauka esplikatzeko euskeraz o erderaz, zer duen euskeraz baino, eta, bueno, horren beste bermatu beharko litzateke. Gainera, ordainpeko zerbitzua da. Ordainpeko zerbitzua da. Beti ondelako hori eukitzeko etxean pagatu behar du erabiltzaile batek. Eta esaztu, Euskal Herriko zerbitzu bat ere badela, orduan Euskal Herrian. Bueno, pues hori, asteburu egun batzuk kontatu genuen, eta hortxe, eta, bueno, ilustrazio moduan jarri genion irudi bat, beti honen instrukzioetakin, eta nola eskatzen da, pantalla irudi bat, nola eskatzen da jartzen zuen zerean, beti honen web horrian, eta nola eskatzen da, en castellano. Bai. Igor Odriozala, txiolari euskaldunen kontatu, eta bizkat salatzen duen, kasua da, hortxe Twitterrean, sustatuko lagunek, jaso duten albiste hori. Bestela ere, aipatu nahiko genuke, bueno, orain badakizu, zelatatzen gaituztela, eta espioitzako asuak eta ageri. Bai. Eta ez bakarrik gobernuetan eta politikan dabiltzanak, baizik eta kristo guztia praktikan. Albistea, Unibertsitate ikerketa baten oharra irakurri genuen, eta albiste jarri genuen euskeraz, onjala egun batzuk sustatun. Amazonek dituen eko aparailuak entzuten gaituztela. Bueno, eko aparailuak Amazonenak eta Googleek dauzkan beste batzuk dira, hola, mola moduko batzuk, Alexa, bai, edo telefonotan ere gertatzen diran gauza batzuk dira. Telefono eskaera bat egiten diozu, eta bai. Eskaera bat egiten diozu, eta kaso egiten du, ezta? Bai. Orduan, jarri dazu musika, eta jarri dazu honen musika, konektatu nazazu seguridad erratiarekin, eta, bueno, hori jartzen dizu. Bueno, orduan, entzun egiten dute, noski. Baina kontua da, denbora guztian entzuten gaituzte, eta gainera grabatu egiten dute, prozesatu egiten dute, eta datu horiek saldu egiten dizkiote. Orduan, gure gaimenik gabe. Bai, hori da. Eta hori deskubritu zuten. Hau da, zuk eko makina hauekin, Alexa, aginduak ematen dizkiozun horri buruzko, gero iragarkiak agertzen zitzaizkizula pertsonari. Orduan, alde batetik entzuketa ez omen da erabatekoa.
zuk esan arte Alexa auta bestea, zuari Mhm. bazara hizketan etxean beste zerbaitetaz. Zukari Ez agindu hori eman behar diozu. hori da. Vale. Agindu amata ez Amazoni emandako aginduari buruz zuk musika jakin bat eskatzen baduzu, edo irrati jakin bat Vale. konektatzen da eskatzen baduzu, edo egidazu bilaketa bat jakin nahi dut ze guraldi dagoen Italian. Ez? Vale, bai. Orduan, horri buruzko informazioa da gero saltzen dana. Ez zure konversazio pribatuena, baina hori ere Amazonek esaten du ez duela egiten, bakarrik berak prozesatzen duela, baina ez, zuk Italiari buruzko informazioa eskatzen baduzu, bidaia agentziei eta publizitate agentziei saltzen die, haiek jarri ditzazu zen gero, nabigatzen zaudenean eta ordenagailuan edo mugikorrean, iragarkiak gaira daitezen, hegaldi merkeak Erromara, hotelak hemen, eta orduan lotuta dago. Eta bueno, pues horixe. Makina batekin hitz egiten duzunean, bai. auskalo esaten diozuna noraino iristen den. Baina, Nahikoa, bueno, zer egin honen aurrean? Pues, jakinan gainean egon, eta aguantatu. Ez Bai. dut beste telefonoak ez ditugu kenduko. Ez dago beste. Nik olako gailurik ez daukat, baina uste dut, telefono arruntarekin erabilpenean ere alako gure interakzioak, gure bilaketak ere saldu iten dizkietela, honi eta ari, eta horrekin bizitzen jakin beharko dugu. Hori esan nizun, ez da ezertan gailu adimentsio horietako bat etxean izan behar, baizik eta gure eguneroko sakeleko telefonoetan, eren egunera aipatu genuen hemen gonbidatu batekin, ez? Nahikoa dela, gai zehatz baten inguruan hitz egiten aritzea, eta handik minutu gutxira ez dakit, baina pare bat ordutan, gehien bat Facebook, Instagram eta horietako... Bai, bueno, pues, ikerketa honek horren beste ez, Horren beste ez du... Zehazten edo, sakontzen. Bueno, hainbesteko gaiztakeria ez dute igarri, baina bai agindu preciso bat ematen diozunean Amazoni, horri buruzkoa, bai, hori saltzen dutela. Hortik aurrera, eskatzen duzun informazio guztia, gero bueltan etortzen zaizu, hortxe, iragarki moduan, promozio moduan. Igual praktikoa ere etorriko zaizu, iragarki on bat, egunen baten. Izan leike. Bueno, hortxe, eko aparailuekin, zuri entzundakoa beste batzuei saltzen dietela, informazio hori Amazonek aipatu duena, eta azkenik, bueno, etxera etorriko gara, asko iztegia online jarri dutela ere horren berri eman duzu, Bai, eta Resurrección Maria Azkue, Euskalaria, Lekeitiarra, 19. eta 20. mendea arteko jakintzu eta euskaltzendiko lehenengo euskaltzen buru izandakoa. Bai. Bueno, egin zuen lehenengo iztegi mardula 3 hizkuntzatakoan, euskera, gaztelania eta frantsesa, eta 1906. urtean kaleratu zen, eta orain digitalki dago. Orain arte egon da PDF eran, hau da, iztegia ez bakarrik erosi zitekeen liburu den da, non edizio berritxuren batzuk erorengo dian, baizik eta PDF-ak eta hor zeuden sarean. Baina orain bilaketa bidez jarri dute, eta hementxe partekatzen dudan, behintzate Twitchetik ikusteko. Twitcheko erabiltzaile ikusiko dute. Eta, bueno, ez da, iztegi bat da, baina, bueno, pues, ikusi eskero erreferentziak daude, eta nun jaso dan, termino jakin bat ikusten da, ez dakit, zure etxe txokoko terminoren bat ola euskalkikoa edo ola bilatu nahiko zenuke inigo saiatera bat? Ez dakit, inauteria jarri ditzakegu. Inauteri bilatuko dugu, eta pentsatzen dut agertuko dela, bale? Pues inauteri, eta ze formatan agertu dan, termino hau, herriz erean. Ez nik beste, herriko gauzaren bat edo bilatu dut eulikaka, eta etxetorren. Eulikaka asko erabiltzen duzuen. Bakitzer gan eulikaka? Kontaiazu, ez? Ez dugu erabiltzen hori kosaldean. Beste bilaketa bat egingo dut. Bai. Pekak. Hori, peka hitza, gaztela esalana, euskeraz ere ala jasota dago, baina da aurpegian agerti udaberrian gaztetan, eta ezen gaztetan batzoi agertzen zaizkien, orbantxo horiek, ez? Orbantxo horien. Eguzkiaren ondorio zer izan batzuetan, Nik etxean eulikakak ikasi nuen, eulikakak ez daude, eta, bueno, orduan iztegi bat gehiago, ondo dokumentatua, eta, bueno, falta zaio, alderantzizkoa falta zaio, egin zezaketen ere ustez, ez? Baina hau da, termino bat frantzesez bilatu, eta euskeraz, eta, bueno, ez dute egin. Bakarrik euskeratik abiatuta egin daitezke bilaketak. Vale, baina, abia puntu bat izan diteke hau, ez da, agian, Luztxo? Bueno, esan dute bueltare emango diotela, teniko kietza eta inen zaila iruditzen.
Bueno, baina beti ere... Hala egin dute eta bueno, pues, baliabide bat gehiago. Bai, bada, hortxe hiztegian hitzak bilatzerako orduan, azko hiztegia ere erabili dezakegu orain, ze online badugu. Luisxo, hauxe, gaurkoan jorratzeko genituen 3 gaiak, gai gehiago ere baditugu, sustatu.eu zen. Bai, egunero publikatzen dugu zerbait. Egunero. Bueno, segi ondo bukatu astea, eta dan ondo bidean, urrengo ostegunera arte. Eskerrik asko. Agur! Izan ondo, agur Luisxo.